Azken domindua, Donostiako kantu jira dugu. Aurten, 12 urte beteko dituen mugimendu edo herritar ekimen musikala. Kantu jirak bere jarduna erakutsi nahi du areto honetan, Pedro Mari Otaño bertsolari handiaren bertsoen eta Joxan Goikoetxearen doinuz. Donostiako ziudadia kanta eskainiz. Aurrera ba. Auzoetan taldeak antolatzen eta parte hartzen duzuen bakoitza zarete kantujira. Kale eta barna kantu liburuskak zartzen zaretzatenak. Autobusen kudeaketan lan egin eta egiten duzuenak, beste herrialde batekoekin bat egitera goazen horietan. Hainbatetan, baskari edo afariaz
horren medio gutxirekin hain goxo arduratu zaretenak. Erosketak egitera doan gizona edota kutsara doan emakumea gurekin topo egiterakoan abesten geratzen den hori, hori da kantujira. Ezinean, osta-osta dabiltzenak, guri biziposa ematera urbiltzen zaretenak, eguriren tabernatik ateratzen den langilea gurekin bat egiteko abesti nirino batean. Hainbatetan begiak gora etxatuz, balkoi batean edo kortina tartetik abesten ari den amona, ura ere da kantujira. Gurekin hainbestetan baten egin dutenek eta orain gure artean ez daudenak adio esan diguten horiek, eurak ere dira kantujira. Gurekin ez egon arren, gure barruan edo nora eramaten ditugunago, gure begietan, gure irrifarrean, gure hautsetan berpisten diren horiek, horiek ere kantujira dira. Eba Kaliu. Deno gara kantujira, gure arbasoek utzitako ondarea bizirik kalera ateratzerakoan, konpartitzean, konplizitatez betetako unean bizitzean, begiradarekin topo egiteak sortzen digun oskirri zirrara hori. Emozioak, barnean daramagun partitura jartzen digu dantzan, laua izatzetara, hilabetean behin kulunkatzen dugun oiua, kanporatzen dugun horietan. Hau da kantujira. Porque qué cierto es, pueblo que canta nunca muere. Itza eskaini diate kantujiraren inguruko hitza eta hartu egin dut hitza importantea data. Hitz txikia behar du ordea presa handi handi omen dago asnadin beratzen baiten kantujiraren inguruan presasko hitz batzuk lataskatzen. 2001ko otsaila, norbaitek intuizio bat izan du. Jendeari lehen lagun artean kantatzea gustatzen zitzaion bat. Eta kartela jarri genuen intxaurrondo zarrean gogoratzen naiz, euskal kanten ikastaroa. Idatzailea Jon Bergaretxe, kantari Oiartzuarra, eta abisu bat. Ez dugu koro bat egin nahi, kantatzen gustatzea nahikoa da. Korua gauza ederra da, baina gu beste zerbait egin nahi genuen. Berrogei lagun gaude kulturetxeko areto txikian, hendika daukat ondoan, gehienok ez dugu elkar ezagutzen, ez dugu sekula elkarrekin kantatu, abiatu behar dugu lehenengo abestia eta isiltasun lotxati bat da giroan nagusi. Horain bukatzen ari gara. 8 egun honetan ez zaitut ikusi, badaki zabiltzala nigandik igesi, ez didazu ematen atxekabe gutxi. Asperen handi bat eta berrogi irripar elkarri begira eta irriparretan harridura eta poza. Ara, ongi edo sonatzen du bat. Argi zegoen ordea kanta larrotxenetik kalera ere eraman nahi genuela, eta alas egin genuen urte hartako maiatzean. Jira bat egin genuen auzotik euskal abestiak kantatzen. Jira bat kantatzen. Eta alase egin genion, alase jarri genion izena. Kantu jira. Jon Bergaretxe laster utzi zuen eta Itziar Zamora kantaria bera ere ekarri genuen gurera eta Itziar bai gure artean geratu zen eta orain arte. Eta bere lana eta implikazioa importanteak izan dira proiektuan noski. 2014ko abenduaren 16a, udaletxetik deitu dute merezimenduaren notizia emateko. Gero mobilak jodit berriro, Juan Carlos Itzagirre da Donostiako alkatea. Egunon, badakizu, kantujirari, zorionak, eskarrik asko, izango diet aldekoei, ostegunean dago bilera. Izan ere, beti horrela izan da, auzoetako koordinatzaileek erabakitzen dituzte gure kontuak. Kolektibo bat gara, jende taldea batzean.
Eta bai, eskerrik asko udalari, badakigulako aitortza hori, errekonozimendu hori benetakoa dela. Hor dago kantu jira udalaren egutegian ere abuztuko horrian. Eta lengo batian, herrialde desberdinetako diplomatiko batzuk Donostiara etorri bisitan, eta hor ekarri ditu alkateak Plaza Berriko hartupetara, Konstiko hartupetara, eta harro erakutsi die diplomatiko haiei kantu jiraren kantu jarduna. Eskerrik asko beraz udalari kantu jiraren izenean. Jende asko postu dezue errekonozimendu horrekin. 2000 bateko otsail hartatik errekonozimendu honetara ia 14 urteko bidea dago, bada zerbait. 14 urte horietan kantataldea sortu dira Amaran da bizi eta gero beste 5 auzotan. Lagunekin kantari programa kalitatezko, baina gure neurrikoa garatu da. Eta batez ere Donostiako kantu jira sortu da. Kantujira, kantu proiektu honen harribitxia. Izan ere, 2000-ko otsailaren 20-ko egun malapartatuan, norbaite, han, urruti batean, todo son del mismo sako esan zuen. Eta euskaldunoi, mundu osoan, baina mundu osoan, geneukan periodiku bakarra itxi egin ziguten. Eta kantujira, auzoetatik parte zarrera jetsi izan solidaritatean. 2000-ko martxoaren 11-a izan behar du. Asterte buruzuria, negua, ilunabarra, apenas inorrez boteatzen, soinu utxi kalean beraz eta 70 bat ahots altzatzen dira Partezarreko kale esturen bateko paretetan gora. Antillak zintzilik daude argazkien paretetan, karta bat idatziko dut norbaitek erantzun dezan. Ara, kalea bete kanta, abaniko duen mulatak suelto dabiltza Donostiako kalean. Eta berriz ere sorpresa, eta berriz ere emozioa, eta berriz ere irri farte derra. Urrengo itzordua, hirugarren larun batean 12:00 Bilintxen sortu da Donostiako kantu jira. Ordutik ona, ia 12 urte honetan, 143 kantu jira, 30.000 presentzia inguru, 2000 bat lagun desberdin bertatik pasatzen. Eta hainbat mugarri, 100.000-aren 5. urteurrena, Laboaren omenezko kantu jira monografikoa, Sagerleterena, gure kantu liburuzka, Bafo landua. Eta margaren urtorreneko kantu jira, 2013 otsailaren 16-an gaude. Ermintalbeton lepo dago jendez. Ik bultzago gorortikan, kabultzanik emendikan, eta irrintziak aidera. Baratze bat nahi deizut egin. Partezarra bor-bor bat da, inon ez inor menpekoritan, nor bere buruan jabe, 1000 persona kalean kantatzen. Kantujira jasotzen duen estimoaren zergatiaz pixkat jakiteko, Xavier Mujikak kantujirari dedikatutako bertso miresgarriak irakurtzea onena. Zenbait kantutan gure ahotsak elkarturik entzutean, herri sentipen uka ezina pizten da gure artean. Herri sentipena, pertenentzia, Salvadorrena kantatu eta gaurkoa bukatua da, urrena ere gozatu nahiaz hemen elkartuko gara, eta barruko sentimentuak ekarri lasai plazara, lotxarik gabe kantuen bidez bidali lau haizetara. Sentimentuak lotxarik gabe plazara. Amaitzeko, hitz batzuk zer horri kantu jira izena dezun horri. Zure xumean, xumean, arrokeriari gabe baina arrotasunez, pozez, emozioz, zeran bezelakoa, jostalari, aldarrikatzaile, librea, umoretsu, herrikoi, irekia, abegikorra, euskaldun, segi aurrera, boga. Eskerrik asko kantu jirako kolaboratzaile eta laguntzaile guztiei, hitza eta doinua eman diguten poeta, bertsolari, kantari, musikari, zar eta berriei, bai eta kanta pasa diguten aurreko belaunaldiei, oroitzapena joan direnei. Nire aldetik eskerrak ematea besterik ez, zuetako hainbeste eta hainbesteren handik jaso dudan berotasun eta maitasun keinoen datik. Eta zuentza, kantu jiraren festa ederra hilero edo noizean behin posible egiten dezuen guztientza, irribar txiki bat. Zuek zerate kantu jira, biba zuek!